gure lan prozesua bitxia izan da, batez ere gehiengoak zirelako teatro antzerkian lan egin ez dutenok, eta ez dela izan obra konbentzional bat bezala, zeren gidoirik ez geneukan, ziren paper sorta batzuk idazten joan ginenak pixkanaka, adibidez, rapa datzen momentu batean, eskutitza beste batean, dialogo batzutan, egun batean bakoitzean estena bat egiten genuen edo saiatzen ginen egiten. Eta ordu lanetan oso deskontrolatuta egon da, zeren kurtsasieran hasi ginen egiten jarduera desberdinak antzerkian eta pertsonai lanetan barneratzeko, sentimenduak espresatzeko eta holakoak. Eta gainera irakaslez aldatu ginen kurtsoaren erdian. Bigarren hilabetean hasi ginen Nerea eta Jonekin azkenean zuzendariak izan direnak, zeren beraiekin hasi ginen obra egiten, baina hori baino lehen ideia egina zegoen. Egin honean agertu diren historia desberdinak, baina gero joan ginen lantzen aldatu dira, zeren gainera Jonek koreografoa da, orduan koreografia asko sartu ditu, espresio korporal asko, hori berria izan da guztientzat, naiz eta antzerkian landuak izan, normalean oso arraroa da inbeste erabiltzea espresio korporala. Eta horregatik izan da oso gauza berezia, gainera sentimendu desberdinak egoten dira, batez ere eszenario tokitik barrura, zenolako estresa eta hola, zen azkenean nerbioak eta hori jende askorentzat berriak dira, naiz eta dantza eta holakoak egin, ez da berdina. Eta hori izan da gure lan prozesua, hasi ginen bigarren hilabetean lantzen ja eszenografia izango zena, eta egia izan da, pasaden astean ez geneukan ia ezer, geneukan dena solte, baina ez geneukan inolako zenolako jarraipenik edo estena batetik bestera. Eta azkenean, aste batean edo aste tardin edo montatu genuen dena eta agertu dena izan da. Hori aste tardiko lan oso intensiboa, egun batean egon ginen 5 ordu egiten antzerki desberdina, beste egun batean beste batean 3, batzutan musikariak, beste batzutan antzerkiak, beste batzutan koreografia, solte hori azkenean presentazioan egin diren bezala, irakasle desberdinekin, bakoitza gauza bat landu genuen, eta hori izan da un poco kurtso osoan ikasitakoa, zenolako lan bukaera batean erakustea. Zateko hau lortzen da urte batean alaitzen batxilergo eszenikoa egiten, eta hori da berezia egiten gaituena ere bai, eta obra berezia egin duena.
berandu da zendatzeko. Baina, hil baino lehen, jakin behar duzu, ostadarraz gainik, lurralde bat dagoela. Baina, ze lurralde? Zer duzu? Joan zaitez, Dorothy, bezede, joan zaitez.
zuri idazten eta erakusten igarotzen dituen unea. Izkutuan, gure txoko sekretuan. Venga, encima, hasi irakurtzen. Alilla. Oso ondo, encima, Baina, zer esate du alilla? etorkin bat lurralde berri batean. Gogoan daukat oraindik liburuak nondik lortzen dituen esan dituen eguna. Pentsatuko zenuenaren beldur nintzen, baina beti bezala nire ondoan geratu zinen. Egira zer ekarri dudan. Tia, nondik atera duzu? Postariaren abantaiak dira. Baina labani, kontut ibili, harrapatzen azaituzte oso arriskutsua izan daiteke. Dakizu beratzen etxeak direla, ez dute liburu bat faltan botako? Ze, irakurtzea nahi duzu? Bai, Ozeko lurralde batean, Dorothy izeneko neska bat zegoen. Egun batean, Dorothy etxetik urrundu egin zen.
familiek ikusi dutena? Herri txiki batean, jolasten parkean, gure panpina alboan lagunak ondoan. Noatzeko orduan, kanpotik oiuak, aurpegietan beldurra soldaduen pausuak. Tiro bat, bi eta hiru tiro, odola izozten zait astiro. Aita zoruan etzanda, nire bihotzaren eztanda. Nire bihotzaren eztanda. Nire herria asutan, panpina eskutan da begirada galduta. Leku berri bat, nire etxetikat, aurrakan magarbitzen umeak harimakiltzen, inesperientzia nabari, anai nire mirari, sentimenduak ugari eta besarkada beroa. Soldaduak gure gana, haserre eroan, nire bizitzagatik lagunak berea emana. Anaiaren odola, hiltzeko gogoak, zuekiko gorrotoa, hil. Ume baten aurrean, tiroka bere etxean, eskortean panpina nire oroitzapenen mina, hemendik korrika banoa bihotz baten bila kanpora, antzinatzean utzita berriro dut ondoan panpina. Zertan bihurtzen ari naiz, zer egin duten nirekin, gorrotoaren menpe itxu konturatu naiz begiradarekin.
naiz. Eta badaki guztien gertatu zaizun. Orain beste lurralde baten bila goaz. Gurekin etorri nahi duzu? Bezen, ba. Ni Doroti naiz. Eta ni Babani deitzen naiz. Ni Sara naiz. Eta zer gertatzen zaizu? Zergatik zauden negarrez. Gizon martur eta zar batekin ezkondu nahi ninduten. Baina nik Lina maite nuen. Baina orain hilda dago.
swing, je lève de chaque marie. Tu profites, t'as compris depuis le temps que ma musique passe dans les boîtes. Soit que tu danses, soit épuisé, Méditerranée, bien de chez nous, loin de chez nous, où là-bas. Sur l'accent, le son se ressent, sur ma feuille la blanche j'attends tout en respect des gens francs. Même absent, pas mal de toi. Non, moi je penche, blanche sur mon style oriental. C'est moi, tu vois, pour faire danser là. D'ailleurs, plein de sueur, alors mon soleil se couche. Versailles dans la cité porcelaine, ma souche. Les pieds dans les babouches. On m'a dit faire pas mal de mauvaises bouches à mer. Faut le faire, avec ma vie, le frère. C'est le kiff.
etor zaitezkete. Eskerrak eman egizkizugu, antzerkiaz eta gutaz arduratzea erabaki zenuen momentutik, zure konpromesua izugarria izan zelako. Eta badakigu batzutan oso estresagarria garela, baina zure laguntzari esker antzerkia aurrera eramatea eraman dugu, orduan, mila esker. Eskerrik asko Beyonce, eskerrik asko denoi, mundialak egotzarete, eskerrik asko. Eso, para empezar queremos dar las gracias a Jon porque desde que decidió hacerse cargo de nosotros y de nuestras obras, su compromiso ha sido inmenso. Sabemos que a veces hemos sido muy estresantes, pero gracias a tu ayuda hemos conseguido llevar este teatro adelante. Nereari eskerrak eman edizkiogu, hemen ez egon arren arazoak dituelako edo zerbait daukalako. Nerea, zureak oraindik meritu handiagoa dauka, naiz eta musika irakasle izatera zentozen, pertsonai paperak egiten laguntzen animatu duzu. Baita abesten eta Bollywood dantzatzen ere, naiz eta azkeneko hau zure fuerteaz izan. Mila esker guztiagatik, falta botako zaitugu. Nerea, tú venías a cubrir un puesto de profesora de música y te has encontrado con que has tenido que ayudarnos a representar personajes, a cantar hasta resultar insoportables, a bailar Bollywood, aunque sabemos que no es tu punto fuerte, incluso a ser portapapeles personal. Muchas gracias por todo, te echaremos de menos. Ez ditugu momentu asko bizelkarrekin, baina espero dugu hurrengo urtean gehiago egotea. Eskerrik asko guztiagatik eta hurrengo urtera arte. Oso parto zaren arren, talantzan ez digutenez, nahiz eta dantzan ez diguzun ikasi, eskerrak gu aguantatzeagatik eta kurtso usan zehar gure krimen musikalak aguantatzeagatik. Para los que no entiendan euskera, lo más importante que tenéis que saber de Urrutia es que es el mejor bailarín que hay en Alaitz. Gracias. Koro, zureak soilik hitz bakarra dauka, barkatu. Guk ez ditugu inoiz ahaztuko, baina zugu ez da ere. Badakigu ez dituzula gu bezain biztunak diren ikasleak izango. Mila esker denagatik. Perdona, nosotros nunca te cuidaremos, pero sabemos que todos nosotros tampoco, porque clase tan irritante como la nuestra no vas a tener. Y gracias por todo, Coro. Eta bukatzeko, Aritz, zuretzako bakarrik hasierako 5 minututxoak izango dira, baina guk zu tutore bezala hartu zaitugu. Espero dugu zu gutaz asko ikasi izana guk zutaz egin dugun bezala. Eta eskerrik asko izan duzun pazientziagatik, baina gorde pixka bat hurrengo urtean hemen izango gaituzulako. Ari, para nosotros has sido como tutor de artes escénicas. Hemos aprendido mucho de ti, sabemos que tú de nosotros también. Muchas gracias por la paciencia que has tenido, pero guarda un poco para el año que viene que nos tienes de vuelta. Música, maestro. La última, tienes la última. Ahí ya ves.
una canción que no habéis escuchado todavía. Oraindik ez duzue entzun, ikusiko duzue. Kaixo, ni Uxue naiz, eta alaitzeko arte eszenikoetako ikasle bat naiz, hemen antzeztu dugun guztiok bezala. Gu ez gara berez antzerki talde bat, ez musika talde bat, ez da ezer, baina elkartu gara kurtso honetan denok interes berdinak ditugulako,
Eta kurtso amaieran, batxiller honetan, beti antzerki bat egiten da. Ez bakarrik antzerkia, dantza eta musika egin dugun bezala ere. Eta aurten, hori jarraituz, beste antzezlan bat prestatu dugu. Antzezlan honet hau, Ozeko Magoaren pelikulan oinarrituta dago, baina pelikula hori bizitza errealera eraman dugu. Gertatzen diren gauzak, pelikula horretan Dorothy, protagonista, pertsonaiak aurkitzen doa bidean. Eta kasu honetan, pertsonai horiek ez dira animaliak edo beste gauza batzuk. Dira pertsonak zerbaitetik ihes ari direnak. Kasu hauetan, kritika txiki bat egiten dugu honekin, munduan gertatzen diren miseriak ikusarazteko. Adibidez, fabrika bateko ume esplotatuen papera egiten dugu, beste batean matxismoa ere kritikatzen dugu, eta horrelako gauza desberdinak kritikatzen ditugu obra honen bidez. Horrelako esperientzia bat bizitzea ezin da ezerekin konparatu, publiko bat aurrean eukitzeak haunditzen zaitu pertsona bezala, eta oso ondo pasatut nik pertsonalki. Antzerki honen ideia sortu zen gugandik, ikasleongandik. Gu izan genuen hainbat propuesta antzerki lan bat egiteko kurtso bukaeran, eta pertsonalki uste dut gehien gustatu zen ideia, izan zela gure lankidea Beñatena. Beñat esan zuen egiteko Ozeko Astiaren bertsio bat edo horrelako zerbait, zeren asko gustatzen zaio Ozeko Astia. Eta hainbat propuesta egin genuen horren inguruan, nola egin ahal genuen bertsio bat Ozeko Astiarena. Eta uste dut izan zela atxu beste ikasle bat, esan zuena definitiboa, eta da, miseriak, munduan gertatzen diren miserien eta gerrate eta horrelako gauzen kritika soziala, eta horren inguruan islatu dugu. Eta orduan, hasieran hasi ginen taldeka, istorio txikiak sortzen, eta gero... Bat egin, batu. Bai, azkenean lortu genuen denak batzea, eta antzezlan hau sortzea. Eta esan nahi dugu dela ikaragarrizko aukera hau izan duguna, eta ikaragarrizko sentsazioa sortu diguna antzerkia egitea eta hori guztia, ez? Zen azkenean, antzerkia hasi baino lehen, edo 10 minutu baino lehen, gaunden denak oso urduri, saltoka eta... Gainera faiatu du pianoa eta baina azkenean dena oso ondo... Oso ondo atera da. Uste dut atera dela eta gure sentsazioak oso onak. Eta sentsazio onak eta ikaragarrizko aukera guretzat hori. Hau egitea eta honekin... hau egitea. Ez dugu inoiz ahaztuko horrelako esperientzia bat eta... Esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen digu, hori da komenigarria behintzat.
Badakigu oso ongi, gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela. Baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoku batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko, egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitugu, zuen zain gaude.